Karrikaluzek 20 urte betetzen zituela eta 2018 urte hasieran batzar bat burutu genuen 20 urte hauek nola ospatu erabatzeko. Bertan ateratako hainbat ideia hartu eta martxan jarri gara. Honezkero, hainbat proiektu abiatu ditugu. Gustatuko litzaidake abesti bat osatzea eta jende pilo batek parte hartzea bideoklipean. Nik ingo nuke makro bazkari bat eta adin ezberdinetako jendea agertzea euskara dakien. Bueno, nik ospatuko nituzke modu irekian, herri guziarekin, kolektibo guzikin, person norbanakoekin zei kolektibo guzikin, eta beti modu positiboan eta merezi dugulako gauzako ospatzea. Denon Karrikaluzen parte hartu dugun guztion elkarketa antzeko bat eginen eta denbora pasa desberdinak eginez. Jaialdi polit bat eginez. Zerbait alaia egin, zerbait jendea parte hartzeko, eta batez ere gure belaunaldi baino gehiago urrengo belaunaldiei begira, gaztei begira. Herri guztia involukratuz, janez, eranez, hitz eginez, tontakeriak eginez eta Karrikaluzaren giro ona transmitituz. Karrikaluztetik pasatako jende guztia elkartuz eta elkarrekin egonez dantzatuz eta elkarrekin disfrutatuz. Nik egingo nuke Karrikaluzen 20 urte hauetan zehar parte hartu duen jende guztia batuko nuke zero ospatzen. Lehenik eta behin, Atarrabiako biztanle guztiei aldezkari bat helarazi diegu. Bertan, Karrikaluzek 20 urte hauetan egin duen lanaren berri ematen dugu, eta nola ez, euskarak Atarrabian duen presentziari buruz, soziolinguistikaz, eta erronka berriez ere mintzatu gara. Errezen ituzten sorginen oinordea gara gu, errezen ituzten sorginen erratzagu dauzkagu, errezen ituzten sorginen harima ez da galdu, errezen ituzten sorginen irrifarra gara gu. Bazkari bat ere burutu genuen Hotel Bilaba, bazkide guztiekin 20 urte hauek ospatzeko. 20 urte, venga, ba! Bueno, hemen gaude Ismael Jauerekin, Karrikaluzeko lehendakaria. Bai. Eta Karrikaluze 20 urte hurrenaren abestearen sortzailea. Bai. Eta zer da zuretzat Karrikaluz? Niretzat zer den Karrikaluze? Esan daiteke Atarrabian euskararentzako birika bat izan daitekela, ez? Arnasa ematen diona eta, hemen bildu garen euskaldun guztiok sortutako espazio bat, eta niretzako pizkat hori izan ziteken, ez? Airea ematen dion Atarrabiari, euskarari Atarrabian airea ematen dion birika. Nola ezagutzen zuzu Karrikaluze? Nire lagunak entzerrona bat egin zidaten eta hemen sartu nintzen. Baina entzerrona polita, ez? Gozailako urte pilo bat. Eta ezitzaile bezala, langile, bolondrez, nola? Ezitzaile bezala eta gero bolondrez bezala. Bueno, hemen gaude Ilunberrekin dela Isalde taldeko satelite A. Begiraleak ez daudenean nire itzen daute ginda bezala. Eta hau botila bat prestatzen dudana ez dakidanean zer esan. Luze karrika, luzeno gehi urte eta gehiago. Bueno, hemen gaude Karrikaluzeko bazkiderik gaztenarekin. Zer esaten digun garaitzu. Garai, kariño. Bueno, hemen txegaude Ilunberren kuadriakoekin. Eta, zuen neskak, nola ezagutu zenuten Karrikaluze? Horri buruzari eginen izketan. Asistiren hauek lehenengo mailan eta niri DBH lehenengo mailan ez. Eta ja ikusi nuen oso ongi pasatu dutela. Orduan bigarren mailan ja apuntatu ginen, DBH bigarren mailan. Eta horri ziren begirale batzuk askatasunara
bai, pantailekin eta erakutsi dizkiguten bideo batzuk eta montatu ginen, erabaki egunean montatzea. Karrika luze ezagutu izan ez bagenu, gaur orain ez ginela garen bezalakoak izango, ze ikasi genituen gauza pilo bat eta bueno, txobrakeria pilo bat egin genituen, así que... Zer gertatu da bete honekin aurten, 20. urteko bazkari honekin? Hasi nintzela erunblaien eta oroinago koordinazio batzordean. Eta gustora? Oso gustora, arras gustora. 20 urte gehiago izango ditugu Karrika luze, izango zaitugu gurekin? Noski baietz. Bideoa da, Karrika luzeren 20. urteurreneko abestia ere egin dugu. Ismael Jauek egin du musikaren konposaketa eta Julio Soto bertsolariak egin digu letra. Egun hauetan grabazio estudioan sartuta egon gara, Atarrabiako hainbat musikarirekin batera, eta laizter ikusiko du argia gure abestian. Euskal abestiar dioen bezala, kantatzen duen herria ez baita inoiz hilko. Baina Karrika luzeren 20. urteurreneko abestiaz gain, Atarrabiako musika taldeei euskarazko abesti bat eskatu diogu. Eta guztiak batera USB batean bilduko ditugu. Erretzen dituzte sorginen irripara garagu, sasien gainean. Azkenik egunotan, Karrika luzeren 20 urtetako historiaren berri emango duen dokumentala grabatzen ari gara. Karrika luzetik pasa diren protagonista desberdinei elkarrizketak burutzen ibili gara. Baina dokumentala ikusteko oraindik udazkenera arte itxoin beharko duzu. Eskumuturrak loturik baina kiontzatu, pro, euskeraz otuka.